A ver, koro. Egunon. Prestatzen ari zarete oraindik? Koro eu ba hemen daukagu, zientzialari ospetsua. Vale, ba gaude prestatzen disoluzio bat urarekin, sodio hidroxidoarekin eta azukrarekin. Orduan, hori jarriko dugu hiru Erlenmeyerretan eta gero daukagu potasio permanganatozko disoluzioa. Orduan, prestatzen ditugun botako dugu potasio permanganatoa eta orduan ikusiko dugu zelan diluitzen doan einean aldatzen doan kolorez. Eta jarritugu hiru ba faseak ikusteko. Orduan, pasatuko da lehenengo moretik berde ilun kolore batera. Eta ba gero amaituko du hau bezala, laranja marroi kolore batean. Eta zenbat denbora behar duzu hau prestatzeko? Ba, eske gaude matxakatzen azukrea. Azukrea txikitu behar duzu edo. Bai, eske amaitu zaigu dago.